ezin hartutan nabil, taulari tamaina, finala izaten da. Bertsolarian gaina, aurretik ondo kanta, izanak ordaina, niretzako putala bihurtu da baina. Bihurtu da baina. Hortzara igotzeko behar dausardia, erakutsi nahi nuke daukadan argia, naiz eta horretarako bota izerdia, nahiago nuke banintze gainean erdia, lalai, lalai, bertsoa kantatzea da gaurko ekintza, denok aurkitu nahian txapel beltzan gitza, naiz eta ondo kantatuta neurtu hitza, agian hemen batzuk alperrik gabiltza. Politikoek sarri gure aurka marmarra, baina gu maite dugu Euskal Herri zaharra, beraz manten dezagun piztuta sugarra, nahi duguna lortzeko badugu indarra. Bertsoa ona eta ahots segurua, bertsoan bentzaitago nere ikurua, ona botatzea da nere helburua, gau txapelaz estali nahi baiten burua. Neskatan egitea ez da erraza, netzat inoiz ez da izan umen jolasa, neskari eskatuta berak ordu pasa.